Bueno, hemen etxeko entzat, oraintxe ikusten ari dian bitxi guzti hauek. Hauek Nerea Aguadok sortutakoak dira. Hasiko naiz Nerea lehendabizi jarrita daramazun hortatik, esplikatu ze oso historio politia dauka, oso bitxi garrantzitsua da. Bueno, garrantzitsua ez dakit esan, baino, orain dela hilabete batzuk, Karmele Solerrek, jendia asko ezagutzen duen makillagadora bat, artista bat, komentatu zian, ea posible zan edozein kollare edo lepokoa ustea ze goiatara bazijoala, ez? Eta, bueno, niretzako izan zan ohore bat, ez, Karmele bezalako emakume batek, ez, gerturatzea eta eskatzea. Bueno, eske, nahi burua jute zai berak, iruditzen zait pasada bat. Emakume hau da ederra, fina, danetik. Eta, eta esan nion, eta zeinekin zoaz ez, justo pelikula batekin, Markoren pelikularekin. Eta esan duen, venga, egin behar dugu zerbait, Markoren ideia horrekin, ez, edo gai horrekin egingo dugu zerbait. Eta orduan, hau da, Markoren bizitza, osea, zuhaitza, ez, el árbol de la vida esaten zela, ez? Eta hemen ikusten baldin baituzue, ditue kalabera txiki batzuk, ze horiek dira konzentrazioko landatan edo kanputan ibilitako jendean, nola bizitza galdutako jende horien ohorez, eta gero hemen baita ere agila bat edo nazien asuntu horrekin. Eta hau izango zen, Markoren bizitza da karakola bat bezala, ez, lumak, kristalak, pixka bat, farandula bat bezala, ze azkenian dana faltsua zen, osea, etzan benetazko bizitza, ez? Eta horrela eramantzun, eta esan nion, bueno, irabazten baldin mazu zuretzako da, baina galtzen baldin badezu, erringo dugu, eta azkenian irabazintzun. Eta gaur utzi egin dit. Hau Karmeleran. Karmele, eskerrik asko. Asko ezagutzen dugu Karmele, etxe honetan urte asko zibilia dalako gainera, askotan makiatu gaitu, artista bada, eta asko pozten gara, donostiar emakume batek goia saria ematea, eta gainera zure lepokoarekin. Eske niretzako izan zen oso emozionantea. Niretzako izan zen nik goiatan izango banintz bezala, ez? Bai, pasada bat. Eta, eske, ez dakit nola esan, zu txikitan zerbait amesten dezunean, ez, esaten dezula, nik gaunditan izango naiz diseinatzailea da, horrelako zerbait, ez? Niretzako 52 urtekin horrelako emakume batek lepokoa eramatea, goiatara eramatea, niretzako, esaten da bezala, ja triunfao, hori da totala.